TTIP akronima inglesetik hartuta, Europa eta Amerikako Estatu Batuen arteko merkataritza eta inbertsiorako hitzarmena da. Garantzitsua da hasieratik denek onartzen duten gauza bat azpimarratzea. Hitzarmen honen helburua ez da merkataritzaren alorrean izan diren bestelako hitzarmenen parekoa. Hau da, ez da merkantzien importazio edo esportaziorako akordioa besterik. Akordio honen helburu ofiziala merkatuak bateratzea da. Gaur egun bi aldeetan egon daitezken egoera eta arautze ezberdinekin amaitzea, baina benetako helburua ordea zera da. Estatu baten legediak eta gobernuen erabakiek ez ditzatela inolaz ere multinazionalak eta hauen interesak kaltetu. Ingurugiroa, osasungintza publikoa edo langileen eskubideak babesten dituzten legediak desagerraraziz. Modu berean, herrien subiranotasunarekin bukatzea suposatuko luke, eta berauen instituzioek zerbitzu publikoak eta eskubideak bermatzeko duten gaitasun legegilea ere desagerraraziko litzateke. Hori guztia, gainera, sekretupean adosten ari direlarik. Sekretismo horren aurrean, Euskal Herria Bilduk kanpaina txiki bat abiatu du, hainbat hitzaldi antolatuz eta gida bat argitaratuz. Eta gau hauetaz saritzeko abenduaren 9an Bruselan, hiritarron merkataritza agenda baten alde izenburuko konferentzia burutuko da. Konferentzian nik neuk EH Bilduren izenean hartuko dut parte islari gisa. Euskal Herriko mugimendu sozial eta sindikalak konferentzian parte hartzeko gonbitea jaso dute. Akordio honen aurka eta jendarteredu justuago baten alde lanean daudenen elkargune izatea da konferentzia honen helburua. Multinazional handiek gobernuek baino botere handiagoa izango ez duten jendarte baten alde daudenen elkargunea. Akordio hau, egungo eredu ekonomikoaren adierazlerik argienetakoa da. Hiritarren kontra doa eta enpresa handien alde legeak aldatu nahi ditu. Europako batzordeko lehendakariak Jean-Claude Junckerrek eman digu adibiderik argiena. Luxemburgoko finantza ministroa zelarik, estatuak 300tik gora multinazionalekin Europar Batasuneko beste estatuetan zergak ez ordaintzeko mekanismoa adosto zuenik ez omen zekien horrela esan zigun berak osoko bilkuran parlamentuan. Esan dugu eta berriro diogu, gaizkilerik handienak ez daude lanbideko ilaran. Gorbata daramate eta gure subiranotasunaren desagerpena adosten ari dira. EH Bilduren ustez, TTIP-aren kontrako borroka beste borroka batzuekin lotu beharra daukagu. Frackingaren kontrako borrokarekin, langilearen eskubideen eta beste jendarte eredu baten aldeko borrokarekin. TTIP-ek murrizketen eredua askoren miseria gutxi batzuen aberastasuna ziurtatzeko erabiltzen duen eredu ordezkatzen du. EH Bilduk akordio honen eta ordezkatzen duen ereduaren kontra borrokatzeko prest dauden guztiekin jarduteko prestutasun osoa daukagu.